Gabon eta ongi etorri den denoi, zer modu zaudete, ondo? Kategoriko. Agur jaunak, zuek ere ezaukazu itxura txarrik? Egia esan bai, gu ere ondo gaude, pozia biltza, baina benetan hemen ondo baino beto dagoena, hori Nogales da. Ez aldala miren. Miren? Bai, Bai. hemen egitan eguzki jaunero zarautzen ateatzen omen da eta eguzki jartzen. Gaur hemen ez asko beran atera, baina zu jarri eroso. Bero pizkata ita! Bueno, egin beharra zeukan eta egin Bueno, du. gaur indetena da zuetan ontzako opariak ekarri. Abeira zondo. Bai, zuen personalidadiak ikusita, esan dut. Gaur opariak ondartza juteko, gozo-gozo. Lehenengo zabei, gure bitxiki jantzako, Bai, hemen Venga, aurrentzako. ezitotzeko. prestatu zaite. Gero jolasteko pizka. Iepa! Politxari, ekarri Venga. zut, toalla, siesta ederra botatzeko, Klasikoa. eta nola ez, itzalpian. Eitzala, oso importante. Zuri pehatzeizu, moreno egia, itzalpian egon da. Da, euskilak dagoen honen hau izaten. Nere atxare olako txia da. Bai. Itzalpian jarrita, beltza. Arek hartzea. zoze baki hor. Arek zoze baki. Gitano xamarra teguari. Eta, Zulen, Bai. zuretzako ze ustezu izango ala zuretzako. Zer nahi? Behin, lehenengo eta behin, zure famili guztiakin jolasteko. Begira ze ondo. Kastiluak ez. Hori da. Engo ditugu aztenutxoak eta oso ondo. Eta nola ez, gorputz horrekin, body board egiteko. Ze nolako bodia beharra da, boardean aritzeko? Ba, body bali bada, body, eder bat euki behar dezu, Vale. ederra diala denak. Eskerrik asko. Eta holaxe. Vale. Ondartzarako pare bat gauza. Ya está, listo. Ekarri ditu gaur mirenek. Hau eta- niretzako. Baina baino joan zia? Baino joan zia? Baino joan zia? Ni zertako? Baino jantzia ondartzara, baino jantzia gabe jun behar da. Zeba, marka gatzea lako, gero, batzutan istutu. Ja. Gero beste batzutan, depilao gatzea eta bestia. Gabe. Ondartzan Ez libre, zerta. lasai eta lasa. Oso ondo. Suelto. Vale. Ni kaldera bat, nudismoa, bai oez ondartzan, galartzan? Ez. Gero arrazo dituko dugu, Joki. Itzaletako nudismoa. Itzaletako nudismoa. Bueno, a ber zer dan hori. Eta Iban? Ni bai, ni nudismoan aldeko, betiko aldekoa. Betiko aldekoa. Ezkorra horrezen berde nudista geixo. Vale. Momentuz, gu gauden bezala jantzita hasiko gara. Hasi. Mesedez. Hori da, erakutsiko diogu ondartzako desfileak eta nola egiten diren Beitu, Euskal bia Herriari. bakasidia. Venga, Iban, hasi. Hortik. Venga, bizi, hortxe. Gozo. Venga. Ai, ez da Gora bihurtzak ez dugu esan baina beti ere gora, eta gora beti. Kantuz, galarra! Aierre garai. Ai, jaga zautzen. Eta, venga, bagatoz. Venga, aierre! Eta, agu. Dauzkagun body honenekin, Nogales? Azu zaizu musika ondartzarako. Musika ez. Gaur musika beste pertsona bete jarriko. Hori ba, Oine barruan. bai. Bai. Gaur besteak beste, begira, orain atzeraka. Gaur besteak beste, gonbidatu bat baino gehiago izango dugulako gaur ere. Gora bihotzak saioan, Zugarri ja garko gonbida, ba. musika ekarriko dugu. Samba. Afrika Big Bang! Eta berekin izango dugu. Gora bihotzak! Ez dino eta zorioneku, beraz, gora bihotzak gaur eta beti. Nudismoaz, egin dugu aipamentxoa behintzat, biluztasunaz, gaur etorri da Jokin ez biluzik, baina bai behintzat gardentasun batzuk eta erakutsi. Baitu, beste pare bat gauza badazkau hemen, zea, ondartzarako, sariak, Zea garramatze Egia da, ze Ibanek ere gaur gardentasun batzuk eta bistarazi nahi izan ditu. Bai, gutxi ekarri ditute, asko karrilekin iku baina pentsatu, bazpa ere, etorreko nahi... Suabe. Eta gero galartza da gardena bera. Bai. Bera. Bai, klasikoa. Bai, bueno, ez baina. Atretu xamarra da. Hombre, hori klasiko. Udakoa, udan gaude. Udako, bai. Udako outfitarekin gaur galartza. Pero ni orain nago deseatzen. Jakiteko entzuteko, ea gaur mirenek ze izen jartzen dion gure erreportari jatorrenetako bati. Bueno, bani hasiko naiz, nola ez, eta gaur agopete hort utziko zaitut. Ze daukagu, nola ez, Santurtzin Nerea Mazo eta Barakaldon Ander Elordui eta Carmele Gisasola. Zer moduz Nerea, nola zabiltza hortik?
Gabon ekipo, oso ondo gaude hemen, Santurtzin itxasadarra eta portua atzean ditugula, Txosnagunera etorri gara, hemen, pasealeku polita dago, palmera batzuekin, honek Santurtzi baino Kalifornia dirudi. Oraindik kontzertuak ez dira hasi eta jendez gainezka dago Txosnagunea, gaur kontzertu garrantzitsuak. Ana Mena, baina baitare La Furia eta Special Trap Residence, STR. Eta, gainera gura aldi hona auki dugu, orain pizka freskatzen hasi du, gainera itxasaldean igertzen da, aizea sartzen ari dela. Arratsaldean umen kuadrillen lehiaketa bat egon da, eta hor egon gara oso ondo pasatu dugu, ez dut ezer gehiago horretatuko. Hor geratu, laizter gatu. Muxo ondo gazerean. Aurrerea gero arte, gaur ere erronkariekin behar diogu eta serio gainera. Betiko moduan, gaur ere aliketa indartsuen ariko garelako, Bizkai aldean, harria bizkar gainera berdin du nahian, Ander eta Karmele aurrera, Gabon. Gai serio eta indartxu hemen, Barakaldon, Carmena, gaur asteartea, jaia girotxu oizuzko zezena deko gomen plazan, hemen, herriko plazan gaueko amekatan, sidekars, baina gu erronka egitera etorri gara, ez da, Carmena? Gu betiko moduen 40 kiloko arrisaz etorri gara, eta gaur bai 2 minutu ukiko dabez gaurko partaidiek erronka honi aurre egiteko. Baina, lehengo abixu bat. Mezu bateko gu, bai. Mezu bat. Amorototik, abixu oskue, lehengo egunien, bigarren taldeek 30 jaso aldiez, 32 emon zitxule. Eta errezoi eduki eta hemendik barkamena. Hemendik aurrera kontuten hartuko gu eta kontu zibilikoa kontatzen, eta lehen bailen hasti honena ez da, Ander? Orduan gogoratu, errekor 32an Amoroton, eta gure lau Barakaldotarrak hemendeko guz parte hartzeko prest. Aurrera ekipo! 32 orduan. Marka berria Bueno. Carmele, lantalde polita, ez da? Hori da, hemen juntau jakuz lau indertxu potente, eta nik ustetan errenkorako prest gau bezala, Ander? Zure esku dauz, txiribitue eta Ni txiribitue eta konometroa, enoz baita ibizariari jasotzean? Siños bez. Ez que ni bez. Baina, jaiak gutxinez ondo doaz, ez da? Ez, bai. Hori importante. Gu erronkarako prest, nik hemen txiribitue, kronometroa, hasiko gara. Bakoitza bere tokira. Hartu lekuan. 40 kiloko harriarekin. Gogoratu, 2 minutu. Vale, Barakaldon prest. Hori da. Iru! Laura, Ibiliko ya eta mañana hauek, Niko 33 esate. Datu honan Eta duzu, miren, lau. lehena! Bat, ondo. Bat! Ez. Eta... Bi! Bai, 26 bat. Hirugarrenaren bila. Apatea marka berria daukagu. Oita, altxandiko marka. 2 minutuan. Iru. Vale. Zuzen, oraingo zon bari gara kontatzen, bada zerbait. Aldaketa ikusten duzu hemen Barakaldon, beste aldera jasotzen dabela, harrien. Bat eskubia eta beste ezkerra. Ondo da, gure Carmele laguntzan. Apa, Barakaldo! Batera eta beste. 30 segundu guaz. Zuek pentsatu duzu sekula harria ze aldetara kargatuko zenuketen? Ezkerrea betik. Ezkerrea betik. Bai. 6! Bai, eta Nik ez da katarrik kargatu zori. Kargatzen hasita dinot, jokin. Gora! Vale, bota. Zazpi! Bai. Zazpi. Eta... Perfecto. Sortzi! Ez dira azkarregiari, baina ondo Tantxe! berria. Fuerte betik, Azkarretan ondo usoak egan. Minutua! Besarkatu harria eta sentitu harria. Zuzan harria. Bederatzi! Bai. Beste aldera, kambio! Oizu, Carmele mareatu ingoa. Bai, jola. Beste kambioakin. Ama! Venga, amale. Iepa. Ondo, minutu eta 20! Apa, Barakaldo. No. Venga, beste. Maika! Hau gogein Barakaldo. ezkerra izango. Betxu musika baino Beiko, horretan. nahikoa iteue. Barkao, 40 kilo dia, Aldaketa. Ezkerra hau da. Bai, etxeko sofatik... Ezkerra hau da, ezkerra. Etxeko sofatik opinazio ondo dago, baina gero hori, verdad. Perfecto. Ara garbi esate. Ez pentsa udan egunen batean, hemen bertan ere. Oso ondo. Justo, nik egun horretan lumbago aurkiko. Ja, bai. Ama, azkeneko 10 segunduak! Azkene mamar segundoa, venga, Azken txapa. Venga, dizemo deia. Iama! Amoroto, alako gila txazik duzen pentsa, Vale, Denbora! Amasei altxalde. Amasei, bueno, ez da baski.
Amasei jasoaldi egin dozuez. Ondo, txukun. Edertzen dugu. Lantalde polita, denok akarragaz, ondo. Bai. Carmele, lantalde politen. Oso ondo, amasei jasoaldi izeteko eta oso txukun jaso dozuz beraz zorionak, Oso ondo ebilizari, benetan. Bueno, zuek jarraitu dorzuzko zezena, zuk hemen barakadon jarraituko dugu jaietan, urrengo kuadrilla bilatzen. Gero arte. Badoaz. Aio, Ander eta Carmele, eskerrik asko, gero arte. Aio. Bueno, jaso dugu harria, eta orain. Biluzik, larru gorritan, larru txik, biluz gorri edo larru bixi. Larru bizirik. Kanikatan, popabistan. Esateko mila modu daude, praktikatzeko bat, eta bakarra. Alegia nudismoa zari gara. Lehen horrela titularetan galdetu dizuegu, nudismoa bai ez, iritziak erantzunak orotarikoak, zuk aipatu duzu itzaleko nudismoa. Bai, zeni nahiko zuria bat naiz, eta erakusten dudanarekin ja ez erretzeko nahiko zailtasun izaten dut, orduan gehiago erakusten badut horrendik eta errexago erretzen naiz. Badu ez zona batzuk erretzea... Gero hor dago krema asko laguntzen du. Bai, nik krema pila bat ematen dut urteko egun guztietan, baina nik nudismoa sombriazpian edo etxean. Eta bestela galdetu frenteko bizilagunari. Galartzak ez du sekula praktikatu edo probatu sikiera? Ez, nik behar bezala, bai, etxean biluzik larruxik ibiltzea gustatzen zait, baina ez zaite erosoa egiten. Baina ez beste zerrengatik, mila tokitan aldatu behar izan denik nire ofizioangatik, mila antzerki, portaletan, gambaratan, beste kale bazterretan, eta bueno, girata, aldatzata, ez zerren kostatzen baina. Ni traje baina eamate gustatzen zait, ez da, kartera, eta giltzak, eta zer, ni gaina kremare eman beharko banu, ipurdia, dietxu alakat, eta ez da nire buru ikusten ipurdin, inork eliak nahi kremek eman nahiko. Eta, gero izatea... Ez, behatu. Ondo jantzi baina. Seguro, bai, ipur masaiak eta ondo depilaute. Ez dauzket nik ondo depilautea. Hori bakotza guztua, Bueno, gero, a ber, jo, esan beharretena da, gauza ridikuluak ikusi izan diteula, ez da, gorruak, kalborota zehatzeko, erretzeko, eta larru bisik, dena biztan, eta sombreruakin, zinturiakin, bai, batzu dituzte. Bai, eta kollariakin nik. Eta kollariakin. Kollariakin nik esaten. Ez baina mazu traje baino jazten markaik eta ez aukitzeko, eta bueno, pixkat alaire libre Bueno, gutzeko. sexy ingo zeie... Nik atzena bai, atzena kiston kollarako, ozera, jarra eukinun. Marka aukitzen nun. Kiston marki eukinun eta hondik amen zeitzet aukitzen kollaria. Osea, zuk egin izan duzu nudismoa kollar eta guzti? Nik egin izatet nudismoa kollarakin. Osa, nik nudismoa aldeko pertsonien naiz. Hemendik, gora nudismoa, izan nudista eta kendu arropak. Baina, hori da nik nudismoa lotzet trajoaino barrutik kantzontzio ibiltzen jandiekin. Nik ez dut ibiltzen kantzontzioek. Baina, karo, gero ze pasatzea, trajoaino barrutik kantzontzio ezazu jazten, raspa uiteu asuntuek. Orduan, hobeto izetea, dinbili danbala, traje baino gabe. Dana libre. Bai. Iba, nik aldera bat, zuak horretzea zure lehengo egunaz, osea, lehenengo aldiz, biluzik jarri zinean egunaz ondartza baten. Ba, hauten. Ai! Bai. Hauten denengo. Hombre, a ver, otairul dauzket ez dut egin borai. Euskal Herrixen ez detein. Inun Malagan. Andaluzin. Bakarrik ondartza baten. Eta de repente... Horrek ez du balio. Iso, eta inun ni nudismoa, pentsatun, amentxe inbarret topau, Google Mapsen playa nudista. Eta junitzen horraxe. Playa nudista que no haya nadie. Efectivamente. Eta inorretzean da pentsatun, amentxe jarri berde, kendu nudanaz ze pozik. Eta de repente... Ezagun bat. Ume kuadrilla bat azaldu zan. Ai, Iban! Adios! Gaina nire giroten lo neguen etzan data. Bueno, umiegak, unik da amentxe onduen zeuden ja umiek. Eta ez zautu intziaten gainea. Oh! Kezki pastan nun, Baina, kanpoan bai, eta zergatik etzen nuke hemen ondartzaren batean. Zuzena, nizautzeko ondartza jutie, han dinbili dan bala. Hemen ere badago, hortarako zonalde bat. Hortara egokitutako. Baina hemen asko geha, txakarrak, gaina gero konpara dut edo asko hemen baite. Txarraka. Zer konparatzea? Eskola bela nolako edao. Eskola bela nolako edao, konparatze deu, eta nik ez dene konparazioek. Gero, gandie bildurtu ja. Ez deunai bildurketai. Ez deunai... Baina badao, jendia Euskal Herrixen. Bueno, lehen botan speech motibatzaile... Oan ja... Izan, hemen mezu bat Euskal Herrio zuentzako, izan nudista, ez deuki lotxaik... Zuertik kanpo. Dinbili damala dana. Goikue, bekue, atzekue, aurrekue eta kitxo. Ez deuki lotxaik. Zu ezaten azkaten bestelakuek, eta ero kutsin bizitzaik orkutzen. Zeaten bestelakuek. Baina Malagan. Baina Malagan. Bai gustatzen egitena uretan sensazioi, biluzik uretan. Hori bai, hori harra da.
Gero pasatzen da, topatzezula nudismo egiten norbait ezaguna eta zu ezanda eta bestia zutik. Da hori erosua ez da izaten konversazioa. Nahi gertatu zitzaiten ez nudismoak, baina neskak egia da, toplesite daunian da hori, hasieran pixkat bai emateu ez, pixkat biluzik zaudela bezala, eta batzutan zuri baino, bestiai lotza gehiago bateio. Alo, Nikola, kopete behi da hongo nitzake hola. Aurrekoan, ondartzen egon da, hori, ni behar naiz, toplesite. Eta, ikusteko izango. Bai, bi pertsona genten da eta bestia lagun bat etorri zan urbildu nintzen, eta gure ala etorri beharrian hor, postat metroa gauzaz. Pareja! Bazpare, titi biztatzen eta... Ez baina hori ez. Bimuzio matea ere gehiago kostatzen. Egon, hori ez, kontatu. Tapatu initzan pixkat lasai, botel ez da zerre pasatzen. Kontatu bestea. Ez, bestea ez. Nudismoa egiten, bueno ez, topless egiten ari zinela. Bai, ETV-ko kamaratzuk zerbait grabatzen egin eta nini joan, urertzetik olaxe. Bai. Dene, Jesus, ez da idea grabatzen bat, YouTuberren bat izango hau. YouTuberren bat ez da, Iban. Perra osela nire letitik jakin biztan. Eta de repente esan, ui, itxoin. Jarri nintzen olata, ETV biko reportak bat. Ta ateran zara? Ez dakit. Ez dakigu. Norbaitek ikusi bali mai uneretitik, oso politia dira. Ez da, Iban! Zer bezu, Jule? Guk hemen gurea bota dugu, kontatu dugu. Bai. Kalera ere atera zara? Gaur nik izela ikenun perfectamente, kamariekin eta mikrofonuekin da flashen imidan pertsona. Horro. Ez ez grabatu inor titibiztan. Bueno. Hala, bere, pentsatuet. Baino... Hasi horretik gauzat esango izuet. Bai. Duela bi aste, hemen, gai banaketan eta ari ginela, pixkat udalari begira eta hemen dauzkagu gai batzuk, oso mamitsuak denak, badago bat adidez nudismoarena, eta Ibanek esan zuen, nik ekingo diot gai horri. Eta nik eskatu nizun, Iban. Reportaje hori, agurtzerako garaian, kamerari begiratu, zure alkatxo fata guzti, tebeko txoritxoa, agur, entregatu mikrofonoa, eman buelta, eta zoaz, ipurdi biztan. Bueno, gaur junaiz, zautzeko ondartza. Vale. Bai, hori proba jartzea. Hori badaukagu. Bai, badakitelako, hemen ondartza nudista dela, zati baten. Bai. Esan dut, guazten ikusta ber Euskal Herriko jendia ez esateuen nudismoan inguruen. Eta ja, que estamos igual experimentatuko deu, pixkat nola dakoan asunto hori. Nola bukatuko da? Ikusiko deu. Nahi batzute ikusiko du bideoa, eta gero komentatuko. Etebeko txoria ikusiko. Guazten ikustea, Euskal Herria eta nudismoa. Kuadrilla, bueno, Euskal Herrixen badakigu asko gustatzakula, dinbili damara ibiltzie, eta bazakinuten 3 ondartzetatik bat nudista dela, hoietako bat, hemengo hau, Zarautzeko ondartza. Garbitu ondo, hankaketa. Presaka nahi. Presaka da, presaka jun... Autobus hartu behar. Autobusa lurralde bus. Presaka zegoan da, klaro. A ber, zeinen nahi du batea? Aitor. Ingo ezi Aitor? Zauztarra. Zauztarra. Nei zautz benkanta. Bai. Bai, txikitan beti... Zergatik izangoa ba? Surfistatik. Bai, ni txikitan beti etortzen ditzen egon, eta beti nahi nun surfista izan. Beitu. Azkenien bukaudu eta hemen nahuitzen. Nungo ezea, telebistako daun. Bai, ja, por eso no quiero. Zauztarra altzea. Bai. Zauztarra. Bakizu Zarautzeko ondartza nudista dela. Nudista bai, bukaeran bai. Bukaerako, are. Hemen ebai nahi bazu, Bai, Nagatze izugu bai. Bai. Bueno, alderdi gua, Alderdana. Cuidado. Cuidado, ojo. Eta egun baten pasatzea alderdi harta. A dar el visto bueno. Dar el visto bueno. Probela ondo aldao. Bueno, batzutan, Comparación comparando. Grabatzen bideo bat nudismoan inguruen. Hobeto beste batela, hobeto beste. Ez zu gustatzen nudismoa? Turismoa asko, baina. Ez, nudismoa. Nudismo está, pentsatu. Oye, que no me... Vale, ya te vale, tío. Gora nudismoa. Hori. Kaixo, ez alde itorri hona. Junin da. Iruñekoa. Haupa Iruña, haupa San Ferminak eta haupa zu. Zunik ezin dezu Aitor? Ni bai, noski. Bai, Beste herrialdetan. Hemen lotxa. Hemen pixka bai. Denok gozatzen dugula etxean ezakite biluzik gaudenean, Bai, ez du etxean ibiltzezea den milidan bala. Hombre, eta zautzen herrixen da itzeke alda. Atzo ikusi nun ondartzan derrepentean, din bilidan bala importante bat. Ingo gue, baina. Tengo striptiz bat. Nik ez dut ingo. Nola da zure izena? Alan. Alan, ze politia Alan, surfiste altzea Alan. Bueno, más o menos. Zuri ze gustatzen zatzu zure demora librean Alan? Bai, biltzia. Ba, duita iru. Hauxe da, gure demora libreen gustatzen zakuna ekie. Bai, ibiltzea. Eta zu zertan zea profesionala? Ni surfian, munduko 37 gaur. Ostras! Ni leheno txikitan juten itzenara, eta behin buelta magarri izan dut bildurratik. Bai, Bai, zekabra asunto batzuk hor. Digo, txika. Beitu, telebistako. Ui,
Eibartarra baina. Aupa Eibar eta aupa futbola. Este presa, no zuez. Medikoa dakar. Andala, lei, baina medikuen minutu bat egongoa. Korrika. Bakizu ondartza nudista dela. Nudista nundagon? Ez. Ai, bueno. Oie, no. Oindiz atzotzen zonaren nudista da. Bai. Ikusi zu baten bat inbili damala? Ez. Eta ikustiko balima zenun zen pasauko zan. Ez ebez, ni ebezatu. Ni aurrera. Osu beti aurrera. Ez noiari. Berandu. Ama bietan erditan dakate. Ai, ama, ez da, jatzen Marisol, venga. Korrika. Korrika, Marisol. Eskerrik asko. Hashtag izan nudista. Hashtag izan nudista. Hori da, hashtag izan nudista. Segi horrela. Berdin, guapa. Simpatikazo. Zu. Gora dinbilidan bala. Gora dinbilidan bala, gora nudismoa, hashtag izan nudista. Ez dut bukatuko bideoa biluzi, bakit zaiza duetela. Ez dut bukatuko. Temporada bukatu aurretik igual egun ematen bainatuko naiz. Momentuz, ez, gora nudismoa. A ber, esan berdet gauzte ban ere alde. Zure alde gauza gutxi esango duzu gaire. Esan berdet gauza bere alde, claro. Gaur da nire irugarren kolaborazio programa honda, claro. Hondik uda oso luzia da. Eta irugarren programan ja biluzik ateratzen banaiz, zen laga berdet azkeneko programako. Ez errez, orduen gaur pentsatuet, Euskal Herrixe gouekin lagatzie. Hori da. Bai. Bueno, hori ere ondo dago. Abuztu bukaera baino lehen. Ze orain jendeak esango du eta noiz agertuko da kartzia bilutxik. Ez du ingo. Uda bukau baino nuo, nire nogales, zurekin, jungona ezautzeko ondartza, eta batea bainauko gara biluzik. Ja nire bai. Bai igual bai. Eta ire gungo bea. Promesak hemen. Beraz ondorioa da? Izan, dinbilidan bala. Ondorioa izan da. Eta Euskola Bela da, Euskola Bela da, Gaur Euskola Belak Santurtzin, beste gaur kontzertuak eta musika eta festak eta dena delako ona, baita gure bidali berezia ere bertara. Gora bihotzak, Nerea Mazo, Gabon! Gabon, hemen txena boni, zuek proposamen batzuk ari zarete botatzen, baina nik beste proposamen badaukat, eta da gaurko Ana Omenaren kontzertua. Gaur txosnagunean gaude, Santurtzeko txosnagunean, eta hau da esenatoki nagusia, beste esenatokian La Furia eta ASTR-ren kontzertua, baina hemen Ana Mena dagoeneko jendea dago, sortziretatik etorri dira lekua hartzera, kontzertua 11etan hasiko den arren, baina bueno, jendea dagoeneko Anaren zain dago, gu Anaren oso fanak gara, beraz hemen geratuko gara berarekin dantzan. Nerea esan berri zut nahi ere Ana Mena asko gustatzen. Eta nire bai gaina erakutzingo eta argazkia behakin daukatena. Timbria! Oso polita, oso polita. Jokin entziko diogu lehen abiziko gomiatu horiko zirizat, eskerrik asko, aiarra garai, gero arte garai, sofara garai. Kontuz, emetator, Xabi Arregi! Xabi! Txalo ere bat, Xabi Arregi! Kontuz, Xabi Arregirekin. Kontuz espoia. Xabi Arregi. Oso ondo. Xabi, nahi zure arpeia, ez hau nahi tezat. Neire bai, aspetiarra da. Ez dakigu. A ber, itxura batik. Barra egiten duzu asko ezagutzen duzulako edo? Gero esango izen. Vale. Itxura? Txarkutero. Zer? Txarkutero. Txarkutero. Bai, txorixoak eta iteitula alegia. Iteituna. Iban? Gelero hitzik jonon gehan, erustu bat igual taxista o lurralde useko kondutorien. Ai, ba! Ze bai. Taxista pinta badakak. Bauke. Xavier. Bai, Oxe. Goizeko bostetan otzein da. Jokin, galdu gana! Jokin? Nikola, udaletxen bateko kuadrillakoa, horroten dira langile batzuk udaletxetan, ez? Holako zerbait? Udaletxe bateko kuadrillakoa? Udaletxe buruz asko akizu. Brigadakoa edo? Oida, brigada. Estenatokiak eta jarri zakendu. Baiak. A ber. Ja. Zer? Julen. Kao, nik lehen berarekin itzein du pixka bat, eta eman dizkit bidatuta azpeitiarra dela, baina Donostian bizi dela. Bai. Eta orduan pentsatut, orduan bere lanbidea izango da zerbait azpeitian ez, baina Donostian badagoena. Dantzaz? Diputazioan egiten du lan. Dantzaia? Ez da, bailes de salón. Oi, bailes de salón. Bueno, mesedez, lehenengo pistakin joa, porque galduta da zabiltzate. Vale, hostelera izan, zeo zer. Bai, tabernaria. Bueno, Xabi Tabernaria. oso zorrotza da bere lanean. Ba, hori diputazio, aldu nagusi ez baina. Ez da. Bigarrena. Kutxileakin, urdezpikoa... Irakastea. Txorrotxa, urdezpikoa mozten da, ibiltzen da? Ja, bagalantza! Zer? Asmatu indu! Serio? Ja! Xabi! Errez, oso errez.
Txilagun izun horbait. Instagramen jarri duzte pista. Ez Instagramen, nik Nik ez Instagramen, nik ez Facebookin, nik ez ez dakit. Xabi, zara, Urdaiazpiko moztailea. Halaxe da, hala. Txorrotxa esan dezulako. Baina pistak zian, edozein festan eduki nahiko zen nuke, eta hanka bakar batekin egiten du lan. Claro, txerre hankagin. Bueno, edo segun, igual izango da, ezkontza handi baterako hanka bat baino gehiago ere emango. Segun, zeman hanka. Eta hemen gaizki hasi, txorixuak inasi nahiz da. Bai, eta hortia izan da, baino gauzat esan berri zuen. Eta narpegia kambiatzen zaizue. Urdaiazpikoa mozten, nik urte bete nunetik hasi zen. 1992 urte, 92 garen urtean. Eta guaindik, erakutziola, 10 biletza dazka. Wow. Ojo, Bueno, Xabi, galdera palo. Nola hasi zinean. Ba, bueno, tabernai bezala jardute lanen, eta taberna baten hazen nintzen lanen, da espezializazio ditu esan, ba urdez dugu kutsilloz moztea. Antxek izen, bai, donostin. 92. Gaur arte. Ze Urdaiazpiko bat, berez dago onat, eta goxoa. Baina ez bada behar bezala mozten, nik azkena bat januen horrela zuzenean moztutako bat januen joan den maiatzean. Eta horrein nigare, mengainarekin barrura egiten badut hor daukat pixka bat, ez ziren oso puska lodiak eta potoloak. Orduan, ez da hor sekreto dago da, Urdaiazpikoa bera ona izan da ere, nola mozten den? Bai, baina fin moztea da, kutsillo batekin, da genero ona egitea, ez da. Eta orduan non dago, Urdaiazpiko moztailearen artean non dago? Mozten. Jardun da jardun. Ez que Julen, a ber... Fin, txukun denak igualtxu, moztu barko dira, pentsatzet. Esan behar dut, nire arrebare Urdaiazpiko moztaile dela. Aiba! Bai, nire arreba Urdaiazpiko moztaile da supermerkatu oso famatu baten. Aiba! Bai, urte asko da makitxi, zu baino gutxixo. Bai. Baino, nik, karo, galdetzetena da. Zu etzea aspertzenen beste urte Urdaiazpiko berdine mozten. Ze, karo, igual, lanbide baten egin... Baina beti ez da berdina, aldiro bat ez berdina. Digo, telebistako aurkezle, invitau diferentzia dauzkeztu, eta baina Urdaiazpiko mozten asko gustau bertazu asuntu, hainbeste urtetan dalek etepek Urdaiazpiko mozten oteko. Bai, oso polibia da. Bai. Beti lagun arte honien, beti humoritzeko jendien, beti festa baten. Zezuk ze tokitan eta ze momentutan mozten duzu normalean Urdaiazpiko? Hemen sartze gehiago. Non mozten, bodatan, o reunio batzutan, o kongreso batzutan, o... Eventotan, galartza! Pentsatzet, imaginatzen ez, Urdaiazpikoak denak ez diala igualak izango. Esan batzuk merkexegoak izango, presupuestoan arabera, ez? Bai. Horre, batzutan responsabilidadea bikoiztu ingo da. Bai. Baina, bueno, hori normalki obligazio joik eta responsable beste ustezkot. Urdaiazpiko sali ustezkot eta nahi bere lanak imagarri. Osea, zurea da moztea eta ja. Gero generoa jartzen du beste batek. Bai, porque beti egileik ezu o gozok dela, o gaz gehiagik dakela, o lehorra dola, o biunek dela, eta zuk esatzen, nahi problema hori ez du. Xabien kulpa ez da. Ez dezatela esan, gaizki moztuta dala, jazta. Aizu, Urdaiazpikoaren txuria, ona da? Bai, oso. Osea, behar du. Gusto gehiena txuria da, Gorriek eta apenas gustu. Bai. Benetan? Urdaiazpiko bat, txuria ez du zarte balio. Nik esan garret, benetan, Xabik moztutako Urdaiazpiko asko jandetela. Asko! Da moru honean gaina, Moru honean gaina. Diru irazi, janda diru irazi. Lanian, jan, eta gaina Urdaiazpiko oso ona. Zelan da hori? Gero esango izut. Anda. Ez aiozu? Bai, Donostiko kursalian, eitean gastronomikako festivala, bai ez, festival hortan, konkursoan, ez dakit nola, Eta hor, bilok, estan berdinean urte askotan, ni kamarera bezala, ze kamarera bezala profesionala hortan naiz. Jatene bai, Eta jatene bai. Eta hau, beha Urdaiazpikoa mozten. Bideoak ebadazkat, baina... Ez ditugu horrein gutxiko. Tanik bai bideo batze bazket, zuk hartzen zehara. Eta, Xabi, beste galdera bat. Urdaiazpikoko txuriak entzen jo nahi, favorez, zeus izan jozu. Ba, ez izan berriz da. Ez bala mazoa gustatzen, beha galtzeu, ez? Pero gusto Itiore jendia txuriak initea. Zuri inor ito zaizu bain ere? Ez, hendik ez. Ez, gutxi, genero gutxi ematen dut eta
Asko menezko igual arrezko menezko, baina gutxi nola jatean ba. Eta txikitak nola tresti, emango bete. Eta zu ere aritzen zara, oza, mozten ari zaren bitartean ere, txak, puntxa, eta segi, eta beste Nik txak. oso gutxi urdez be oso gutxi jaten. Hori, txoixua gehiago. Txoizu gehiago. Txoizu eta solomut da hori gehiago. Baina Ez que kaso ite gue hortik. Agur, bai, gerorte, kao. Usaitu dute mendik urdaiazpikoa eta berazuk kontzienteki esango dugu, kao, lana ere hortan egiten duzunez, diozu, bada ezpada hemen galga sakatuko dugu eta ez dugu. Ez, ja, aspertu iteza, Bai? Bai. Jardunen poderio aspertu iteza jaten, Badago denbora galderatxo bat entzako. Zuk esan duzu, evento askota jute zela, kongresue, badala, gora eta bera eta zein ez ustezu dela urdeazpikoa serviu dixozun pertsona famatuna? Oh! Wow. Ni. Hola, de repente. Miren Nogales aparte. Bueno, ba, zukaldari asko. Berasategi, por ejemplo? Martín, Hilario hoik, aurrek hartu ibini eta nik urdi ezbiu moztu. Nik hartu ikutzen egin eta... Gaiek dena barrura. Bai, dena barrura. Arginano, por ejemplo, baita ere? Ba, Arginano egin beste evento maten honez, baina zarferien ez. Juamari, oso etxekua bai. Beste galderat, urdeiazpiko demagun. Ideak emango ditut. Bai, eske... Norbaiteko oparitzen diala niri, urdeiazpiko hanka bat. Nei 9 urtekin, lehenengo urdeiazpiko hanka oparitu ziren, erregek. Bederat, zuri? Bai, hori jaten nun urdeiazpikoa eta nire oparilla izan zen. Testuatik zer errege pasatzen dira. Bo, total, oparitu digute urdeiazpiko hanka bat. Bai. Kao, guk egiten dakigun bakarra da, begiratzea urdeiazpiko hanka horri. Ze komeni da? Ze hor, daude, etxean eta jartzeko horrela oinarriak eta... Ze komeni da? Taula oso, importantena taula oso bat eukitzie, da kutsillo hon bat eukitzie. Bueno, kutsillo bi eukit dituzu, bat azalaketak entzeko, da besti mozteko. Da kutsillo egon berdebe... Baina komendatuko zenuke norberak etxean moztea, edo igual komeni norbaiti eman da? Ez, bakoitzai hasi zala eta disfruta zala etxen urdezpe batean. Zondo pasako gine. Bai? Bai. Xabi, gauza bat, bakik galdera gehiokin gauzeatela, oso gauza berrila eta... Zer dezu? Ez demora. Gaur hola gabitza. Pipa! Xabi, eskerrik asko. Aurten ikusiko gira gastronomikan, baino bilok zeo zehartzen. Ni lanen. Zu lanen, bari ez. Batekin berko, Eta nahi duzunean berriz... Etxea sartuko. Nahi duzunean berriz ere etorri, baina ez precisamente eskutxik ere. Gogoa bazten euka, zerbait ekartzeko eta guk... Eta, barkatu, zuzen-zuzenian, Xabi, eskerrik asko. Muxo handi bat, barakaldoa jomar dugu. Zuzen-zuzenian, han ez dakit urdaiazpikoa mosten nahi dian, baino, harrilla jasotzen, ibili dia. Baina bain, Ander dakau. Ander? Bai, hori da, urdaiazpiko mosten eskara ibili ondino, aran dabe Barakaldoko plaza betetzen ari da, gero hemen kontzertu dekogu, eta ikusten dugu badabira familia, umeak, gazteak, helduak, baina hori da Barakaldon goizean begiratzen ibilina zena, joan gara bitxan jaira, eta galdetu dugu, ea, gurasoak hobeto pasten daben, eurek edo umeak. Goazen bideo ikustera. Ikusten duzu hemen udan gaude eta elurra goitik bera, ezet, bitxa da, Barakaldora etorri gara, ume goizan nola gozatzen den ikustera. Egunon, Barakaldo. Egunon. Barakaldo tarrak? Bai. Zer tailer daude goizan? Bale, guk egin ditugu txapak, pultzerak, aurpegiak marraztea. Bale, guk dekogu galdera garrantzitsu bat. Jai hauetan nork gozatzen du gehiago? Ume edo gurasoek? Umeek. Bueno, umeek goizetan. Ipazatzen dut pipa hemen goizetan, baina gero txosnetan. Egunon! Egunon. Zertan egiten duzu gaur goizan hemen? Gaur tailerrak egiten ditugu. Bale, eta tailerra hauetan nork gozatzen du gehiago? Gurasoek, umeek edo zuek? A ber, denok, uste dut denok. Nork zara zu? Ania, ai! Bueno, Ania, Bai. nork gozatzen du gehiago hemen barruan, zuk edo umeek? Umeek. Eta nola joan dira jaiak? Ondo, momentuz ondo. Bueno, guk hemen Barakaldon beach artean agurtzen zaituztegu. Eta, bueno, baupa Barakaldoko jaiak. Gora! Elurre pelepela,
Elur goxo-goxoa. Bai, hor, busti-bustila. Ez da bilgaizki, elorduik. Gero, gogoratu, beste zita batera badaukagula Anderrekin eta Carmenerekin, harria berriz ere goraino ekarri. Beitu, nik gauza bat, galdera asko prestatu behar ditut. Zeba? Gure gomiduat nola zeba. Biok kantantia gehalako eta ahotsa zaitzeko. Biok abeterako zer? Kantantia. Biok abeslaria? Abeslaria geha, bai. Gomidatu eta zu? Bai, biok. Bere berri baneuka, baina zu bere aritzen zara... Kantari non eta ze plazatan da, a ber. Erakutsi ditzakezu pixkate zure doaiak, zure doai artistikoak. Kantatu dezakezu zerbait. Bat eta bi. Kontuz danok etxean, mesedez, belarria kontu tapau. Nola, baina ez zara abeslaria edo? Bai, abeslari hona naiz, baina batzutan... Ja. Ez dut berotu hau txak. Bat, bi, irula. Aldapan kora, hausori pauso, aldapan bera, hausori kauzo. Eta bestela, México, Vale. Afrika, mesedez, benetako abeslariari esango diogu etortzeko. Afrika, pipa! Gabon, ongi, etorri! Zer gauz, Afrika? Bai. Bide batez. Zegia, guk ere eztarriak normalean, justu xamar bezala ibiltzea ditugula. Zu badaukazu trukorik edo zerbait horrela eztarria berotzeko eta beti ondo izateko. Bai, nahiko arrarua da. Bai, en plan... Daulako gauzak da... Hori hau berotzeko beti ere. Aberrizuk? Estarri xatolan. Mexiko. Bai, holande berotzen duzu estarriz, ha? Ja, bestarik eta... Beraz, teorian ja pres ginateke, kantatzeko, baina izketan jarraitzeko ziko. Bai, izketan jarraitzeko. Jarraituko dugu barruan? Bai, venga. Goazen, Afrika, Mexiko, Abestuko deu, kontuz, etxetan. Ongi etorri gure etxera, Afrika. Hortik, bai. Pasa. Kaixo, guapo. Hemen Iban eta Galartza. Eta antxe sofan, lasai doktore. Gozo, zabarri da, Jokin Agirre garai. Jokin! Bide batez? Kaixo. Jokin, zuk ezagutzen duzu Afrika? Bai, eta bere familiako kideren bat ere. Nola? Bera nahiarekin lanean ibili naiz, orduan, bueno, familia pixkatu... Zonatu da pixkatu lan, arraro, argitun bir dau. Nahiarekin lanean? Zuek ere tragoak ateratzen eta urdaiazpikoak mozten edo? Ez, filmak egiten. Bai, argilunen lan itzen dau bera. Argisa taulan, publizidadian, pelikuletan daulan. Bai, dongo. Zake, anaia ere artista da? Bai, danok gara artista nire. Familio guztian? Bai. Oroar ze. Bakotxak bere rojuan, baina bai artistiak. Zu musikan? Bai. Anaia argilunetan? Argilunetan, eta gero beste anai bat dekotea abeslaria dana. Tentrik taldean egon sana. Eta holan, ez dozu ezagutuko, baina oso famatu izan zen bere garaian. Aizu Afrika galdera bat, oin udan gaude. Bai. Tenteatu zaten, baina udan gaude. Bai. Eta zu abeslaria izan da, nola datorkizu uda? Ba, egonaz nahiko liata, abuztua superlasai egonaz. Bai, birdot, deskantzan birdot, Bai, oporrak dituzu. Bai, bueno, oporrako lan ez dut kontzerturik emango, baina egonaz komposatzen, ez dakiz zer, da buru argitzen, lasai hartzen. Gero ja septiembre nostea be, kontzertuak da, holan. Presioi gabe, bai, hori. Komposatu presioi gabe. Hori, komposatzeana nik kuriosi edukitzen beti, zu ze komposatezu. Zuk ezatezu, gaur komposatu ingo eta komposatu ikezu, autobusien zu ez derrepente da, etortzatu zoze burure eta orduen notasik zu mobilen eta komposatu ikezu. Letrak itxerakuan, bai, holan nahi izaten da, en plan, derrepente. Baina egon bizar holan konzentrauta, en plan, bale, kanta bat inberdot, orduan ja inspirazioa llegako da. Baina besteran, bueno, beste erabaten eitzen dute musikia, ez dakiz zer, da gero ja, bapatian, ataraten jate letria. Igual gaur nire Mexikokin inspirazioa etorri zaizu. Beste herrialde bati eskenitako abesti bat egiteko, Islandia. Negurako hori? Negurako kantua. Egin duia. Aizu da, abuztuan kontzertu gutxi emango dituzu, baina eta aprobetxatuko duzu kontzertuak eta ikusteko, gustatzen zaizu? Gustatzen jat, bai. Baina eske hemen ez dut lan talde askorik interesaten jatanak. Baina, bueno, posibilidadia badau. Egon badaude, baina gero guztatuak eta sartzen dira hor. Da, koinziditu inbirzara, en plan, a ver, venga, justo libre deko, eta honek joten dau. Da, joten da benian, nik ezin dut, da, hola, nabiten bora guztizan, orduan, neure musika eitzen dut, eta... Zuk esan zenuen, behin, elkarrizketa batean, Euskal Herrira, bueno, ekarri, soul musika ekarri baino gehiago, Euskal Herrian edatu nahi zenuen pixkat soul musika. Bai. Nola dijo hori? Lortu dugu,
Horretan gabiz, nahiko gatsa da. Baina, taldiak badauz, badeko Mikel Makalaren taldia, Arima Soul, badeko Sara Zurza, bai. Sara. Bai, Sarita Zurza, familizak uolako osazen, bai. Eta, pixkanaka, bagoia solan gure tokisa ero lan. Hemen gustatzen zait. Baina eskamen kulturarik ez da, zeure gustatzen jatzu? Ba, etorri nire kontzertu batetara. Zaitu ikusi. Zaukagu kulturarik. Eguiroen gertatzen zaigu, antzerkerekin hausia gertatzen zait, nik jai daukatenean, hausia besteak ezin du ezatu, eta nik lan egin baratenean besteak ordu. Normalian artistak, bat emanek ez balimaka, abeslaia danak bere kontzertua, bestiak aktuazioak, bestiak ez dakizer, eta azkenean gure artean ezin geha ikusi. Nei batek ezen zer rollo, gupeti lan egin behar dau, ostriala larun bat eta igandea. Da, orduan... Ezin dugu eserrei. Beste karreran bat inberkoek, oso... Ezin dozu esan ez, ezke kontzertu bat ikusi nahi dut, ze hori zeure biharra da, ez da izan, orduan egin berdozu. Eta gero egia tarteka libre gaudenianek gustatzen zegula, zukin berdezu. Deskansatia. Etxian egon, eta lasai. Etxian egon, bai. Edo ondartzan. Aizu Afrika. Azken bola datan? Dartzat. Dinbiliran bala. Iusik. Azken urteotan esango du, kanpoan ere ibilizara. Bai. Kanpoan, oso kanpoan. Oso kanpoan. Hemen dauzkat apuntauta esate baterako, Barcelona, Madrid eta Londres, New York, Japonian ibilizara. Bai. Galdetu liteke zer da. Abesten, beste talde bateaz. Jo nintzen ametik Bartzelonara, da horre hasi nintzen flamenko fusinio talde bateaz. Da bederatzi pertsona gaunden talde horretan. Da talde horretatik atara zen hirukote bat. The Johnny Freelance Experience. Da horakin, junginan, Ibizatik Mexikora, Londresera, Japoniara, ez dakiz da Japonian asko egon naz. Usaten jat asko. Juten ginean urtero, eta bere gustatzen zaie flamenkoa, Japoniarrei. Hortzen egiten genduena esan flamenko. Talde horretatik atara zen beste talde bat, en plan, soul, electro-soul, techno... Electro-soul, techno. Super guapo zen. Dantzatekoa eta ingelesez. Orduan... Bai, nuzenke mundura eta ze ondo hona zeik. Eta Japonian ere souleroak dira? Souleroak, da dantzaten da, eta dana, gustate jaki, bai, oso ondo. Asi kerian dauze plin, holan, baina gero ja. Ni beste galdera bakat, hain beste lekutan egon da, ni beti jaten egin nizela, beti gozia egin nago, nun jatezu hobeto, o nun jandezu hobeto? Eske horre galde, eske toki bakotxak dauko bere mobidia, ez? Esango neuke... Eske, bai, Mexikon. Eske... Mexiko. Eske ni Mexiko biziozu balakate. Esan duzu, bai, erisa da. Pikantia, oso pikantia, baina gustaten jataz. Bueno, Afrikarra izan da, geu jaten doe beti pikantiaz. Eta Japonia gordinarekin eta ondo. Bai. Kasu batzutan da, horko janaria batzutan da rarua, Zatezu, aiba la letxe. Ezin da jan, baina gero jaten dozu eta... Bueno, batzutan ondo, ezetan zain ondo. Afrika egon pizka, sorpresa Japonian jaten sorpresak hartzea ez da, ben beste sorpresa badakau zuretzako. Japoniatik, kontuz, ez dakigu nondik, aurrera. Afrika, galeratxo bat. Zein bizirik dagoen artistarekin, nahi zenuke kolaborazio bat egitea? Dan! Dan? Euskaraz! Bai. Lortu dezu, ze ondo? Ez que gu lortze ez deuna hemen. Ikaragarria. Dan hoios! Bueno, baina zentra gaitezen bera galdetutakoan. Zer galdetu dau? Bale, bizirik dagoen, zeinia zeingo nuke, bale, wow. Venga ba, Anderson Paak. Bale. Gustate jatzu? Bai. Pasada bat, baterizia, beste bai, dau. Bruno Marsekin beste badauka proiektu bat. Epa. Claro, eske zua beslaria zara, baina ni bateri jolea ere. Eske, bateria lima zentera Afrika, txaranga badaka. Bai. Txarangako perkusionista da. Bateria, aparte. Herri biltzeia, txaranga. Txiki-txikia zanetik txaranga jotzea. Denboria dako, jumena ze. Beste kolabo. Afrika biban eta gure txaranga. Zenbat kolabo, bueno, promestatu dazu ze, bueno, diska bat tengo zuero bi. Eta egon kontuz, abeslaria bakarrik ez da, DJ-a da. DJ-a. Bueno, DJ-a esatia, ez da gustaten ze. Pintxadiskos. Pintxadiskos. Lehenko batean irakurri nuen Hernaniko kronikan, bai. disko ziztatzaile.
Bueno. Disko ziztatzaile. Bai, pintxa, ziztat, bai, bueno, norberak ikusiko du ze terminologia erabili. Disko ziztatzaile. Gustatzen zaizu zure gustuak konpartitzea, ez? Bai, neuke entzute doan musikia, bai pintzen dut. Ze formatutan aritzen zara zu, disko ziztatzaile lanetan? Ba, ordenadoriaz, lehen ikusi dut ordenadoria, programa bat, ez dakize, Dulen, postureua, oso interesatuta zadela, ze zure perkusioak eta txarangak eta hori denakin, baina gero, denborako zuzue bitjokitziteko. Hemen jende gehiago dakau gaur, eta danok iztuna geha. Nik alderatxo batzu disko ziztatzaile bezala eta abestaztaile bezala eta izan dezu mundu osuen zierri biltzen zedala? Bueno, oso bane, bueno. Bai, Japonia. Nungo publiku esango zenuke dala? Ziztatzaileena. Bai, ziztatzaileena, zantzatzaileena. Zuk esatezuna gaurko publiku merezi izen ditu, naino etortzie, publiko honengatik. Neu pentsatzen ebane, hotxak izango zirela, baina Varsoviako. Varsoviako publikoa. Kauan, berotu egin beharra daukate. Bai, da bozka eta... Beine bozka hartu... Bueno, pasadia, zer handatzatzen daben neskiak eta hola. Bai, dinbilitan bada. Super sexy, eta mutilak eta hola, eta neu flipat, eta neratu nintzen. Ez que Euskal Herrian super sexy gehaitare Varsovian. Baina barruraka. Sexy, baina, bai, hori, barrurago. Baina gero eta hobeto dantzatzen da bezamen, Da nire kontxetutan da holan ikusten doda ze neskak eta emakume eta andrak eta holan nebe. Eta boska berri gabe. Da, boska barik, bai, boska barik. Kalimotxo gabe. Txupit bai, kalimotxo, da Ura, uken berri gabetik. Aizu, abeslaria, DJ-a eta telebistan ere ikusi zaitugu. Eta badakit, lagun asko indituzula telebistan. Bai. Eta, a ber, sorpresa. Ikusi Afrika non nagoen. Begira, ze legu zoragarria. Vale, Baina noski, onaino iristeko, itxasontzi bat hartu behar izan dugu, eta gaurkoan itxasoa zatar zegoen. Ze gertatu da? Beldurra izan dudala, momentutxo batean. Eta hortik, zure ganako nire galdera, zuk zerbaitik beldurra aldiozu, edo ikusten dugun emakume fuertea zara. Behar bada zerbaitik izango diozu belduka. Ea, zer erantzuten duzun. Muxi ondi bat, botxela. Politxori, leire. Hau ez daiten. Zer jatorra leire. Hau ez daiten. Tokikan dago leire. Leire ez bat depenik eman, bildurra pasadulako. Leire. Erantzuna? Da, oso toki politxa, ez? Eske. Erantzuna, maite doan pertsona bate galtzia. Horretan zego, piston ansiedadi, emotera, gurasuak eta holan, batxutan begiratzen doaz, esaten doa, ama. Bai, momentukoa ez? Bai, neuria ez. Ez. Ja. Nahiago dut harina hori jutia, gero sufri duteko hori, ez dakite, ondo egongo ban gaina. Adibidez, orain laguntasunaz ari gara, gu ezkeituzu sekula galduko Afrika. Gu beti izan, bueno, esan izot, hiltzen garen arte, baina lasai ze beti izango dituzu hemen. Bai. Ez kezkatu. Gu batik bintzat ez perguan. Eta Afrika, ez zena ezu, ze? Ez pagaude, bakarren bat pagar. Zira lagun bat eteganetan ez dut, Lasai ze astrenetan beti bueltatzen gara, Iban. Atu anaza. Zure junitezea, kanpoa. Bueno, Afrika abestea eta dantzatzea eta hortaz aparte. Herri kirolak zemoz? Herri kirolak ez, baina kirol asko egiten dut. Baina herri kirolak inoiz be. Gureak dira herri kirolak. Kontuz, gaur igual beste marka badakau. Zuzenekoa dakau, Ander Elordui, barkatu, baina gaur oso ondo nahi. Ander Elordui eta Carmelek Isasolarekin. Bai, hoxe, zer moduz? Bueno, miren, eskerrik asko gaur ondo zabizaten izena, eta hori gustukoa da. Bai, hemen barkadon jarraitzen dugu, eta badekogu ja gure urrengo ekipoa. Hori da, urrengo irukoti badekogu, oingo erronkan parte hartuko da ben, eta ikuste, Ander, presentau eta asti bestik ez dela falta. Txalo, pero bat mogotzu gure iru partaidari. Torri. Bueno, gure iru balak kaldatu. Eta iru. Carmeli. Ze, elegante. Nik uste, lehengo taldei baino jasoaldik eixengo da bezala. Naiz da iru izen. Baina, hain txuko jasotzen da bien. Bueno, hori goratzen dugu beti harri hemen eta gero gora, bai? Vale, Ander. Idea hori da. Lehen bailen hasiko ga. Vale, perfecto. Harrian ibigizarien noiz bai? Bueno, ez askotan, baina... Probatu dau. Bueno, probatuko dugu. Hori probatzeragoa, nik txiribitu hemen. Vale. Kronometroa hemen. Azizu. Vale.
Vale, bera. Vale. Bera ziko. Ordena erabaki dugu. Eta importantea da, Carmele laguntzeko prest? Gaur, esan barra dugu, gaur beste aldera gabizela jasotzen, jasoaldi polite. Bai, lehenengo altixe da? Bai. Vale, iru, bi, Txistuarekin hasi da. Hortxe. Orko bigarren erronka, gora. Eta? Hau panezka. Lehena. Gora. Balio. Venga, aldaketa. Venga, hor bai, Hau bezka aldera, hau bezka. Bigarrena. Izuet Carmelek ez dakit nun jarri. Atzera eta aurrera. Venga, beste bat, Vale, etxa. Xepa. Hirugarrena. Vale, joa. Konforme. Eta, hirugarrena. Eta laugarrena. Apa, Barakaldo. Amaseigarrenean nahi da. Bosgarrena. Beste bat? Bueno, bera bakarri. Vale, listo. Ya está. Listo, Carmelek esan dut, ya está. Etxe, vale. Suave, ¿eh? Bai, Venga, beste bat. Ez ez kontuz, eh? Kontuz. Eta? Vale, bota. Zuzena da? Zazpigarrena. Más talante. Iker, zuzena da. Iker, zu gure alde, eh? Eta? Sortzi. Sortzi. Vale. Hartu. Eta? Apa garai. Delarizka! Bederatzigarrena. Minutu bat. Beste bat. Ondo. Lanerdiak pasata. Itxian kaketa. Venga, orain. Hori da, Carmelek laguntzeko. Listo. Haupa, gora bihotzak. Hori da, iteu, Tipa. Lehen amasei altxaldi egin dituztea. Amasei jaso aldi. Minutu eta hogeita... Venga, Amar. Minutu erdi bat falta zaigu. Eta ja, 14, dara matzara, oso ondo. Venga. Hauek aurreko taldeak egituko dute antza. Hortxe. Venga, gora. Ondo. Oso ondo, Venga, uste? Venga, azken txampa. Etxetan izan dituzu. Azken 15 segunduak. Bai, egin apustuak etxean ez hasi harria jasotzen. Zuen etxean azte, barri zuntza Apa, izan Barakaldo. Vale, Ama segundu. Bai, aurreko taldea geniko dugu, Ibanek esan dugu ez ez. Kontuz. Venga, nautzi. Eta. Venga, hori. Oso ondo. Listo. Denbora. Bueno. Berrogei kiloko arriagaz, terri. Oso ondo ekipo. Zelan, zari bizara. Aldiro berrogei. Pisua, Platoan, zehaztu zen bat jaso aldin doguz? Emeretzi, azkenean, emeretzi. Emeretzi, ja, hogei. Oso ondo. Bueno, guk hemen jarraitzen dugu. Bihar irurtzinen eta ostegunean Santurtzin, hori da. Primera, eskerrik asko, ekipo. Bihar irurtzunen aio, pasa, eskerrik asko Carmele Ander eta kompainia. Afrika, esan diguzu 2024ko proiektu importante bat daukazula, oso ona. Zeo ze aurreratzea dakazu? Ezin dut. Arteari buruzko gauza bat da. Artea orokorrean. Kultura, ez da izan, bai. Vale, musika. Baitu, guai. Ezin diguzunez esan, abestu duzu, segundu eta erdi bat. Apena, nola. Segundu eta erdi. A ber, kalera banoa, ezin da falta, musikak askuetan, erritmoz betean, ere munduan, galdo egiten naz. Soinuetan bildutan, lasaitasunean. Afrika pipa! Bai, azkeneko albistea, bai, esan. Bai, oso ondo, bihar ere esaten diate, eguzkia uste deula, aterako dela. Zarautzek, eskerrik asko! Gora bihotzak!